Bertsoa bizi gazte bideo podcasta. Arabako bertsozale elkartea eta Izaskun Arrue kulturgunearen eskutik. Kaixo, egunon, eta ongi etorri gurekin hizketan literatura bidaia podcastara. Ni Melinda naiz eta Kautar dut nire alboan. Kaixo, Kautar. Kaixo, Melinda. Gaur gonbidatu berezi bat daukagu gurekin. Idaira, kaixo egunon? Kaixo, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Ez da zer. Ez da ezer. Hasteko galdera batzuk daukagu zuretzat literaturari buruz. Ea zein liburu irakurtzen ari zaren orain, bertan? Oraintxe bertan Amoratu dogaz liburua irakurtzen ari naiz eta idatzi zuen Lauren Azerrek. Izena ja esaten du guztia. Eta izenburuan esaten da Amoritza, amodiozko liburu bat da. Bai, gazteentzako amodiozko liburu bat da. Helduak ere irakurri aldute, baina printzipalki gazteentzat da. Eta bertso edo horrelako zerbait du barruan? Ba, ez ditu bertsorik. Ohitura hori galdu da, bai. Ja, eske gaur egun ja ez daude liburuak bertso batzuekin. Ze, ja jende ez du idazten bertsoak. Bai. Oso zaila da aurkitzea norbait bertsoak idazten dituela, baina liburu batzuk daude oraindik jendea irakurtzen dituztela, adibidez Shakespeareko Romeo y Julieta bertsotari idatzita dagoela. Interesgarria, ondo idatzita dago bertsotan ordenatuta eta? Bai, nik neuk irakurri dut, oso ona da. Bertsoak oso garbiak dira, oso politak eta adierazpena oso landua dago. Bai, ze antzinako liburuetan zentratzen ziren bertsoetan sentitzen egiten zutena zen sentitzea zu zarela protagonista eta sentimendu askok espresatzen zuten. Baina gaur egun ja tita batean dena bukatuta. Bai, galdu da. Ez dugu aurkitzen orain liburu bat edo pertsona bat idazten dituela bertsoak, kantatzen dituela, ez dugu aurkitzen inon. Ez, baina badaude pertsona askok dedikatzen direla bertsoetan. Adibidez, 2022an egon zen txapelketa bat bertsoena, egin zena Pamplonan, eta zen idaztea bertsoak momentuan, eta esatea jendeari. Irabazi zuen Maialen Lujunbiok, eta oso bertso onak esan zuten eta guzti horri. Bai, entzuna nuen, gauza antzeko bat entzuna nuen, baina ez nekien horrela zela. Improvisazioa zen? Bai, improvisatzen zuten bertsoak, ematen zioten 4 hitz edo gehiago, eta momentu hartan egiten zuen bere poemak, bere bertsoak. Interesgarria, entzun dute hortik urte hontan egingo dela beste txapelketa bat, ez da? Bai, esan zuten 2026an egongo zela beste bertsolaritza txapelketat, baina oraindik ez daukagu informazio osoa. Eta daukazunean informazioa abisatu. Bai, abisatuko dut, eskeskatu. Gaur egun ere, bertsoak eta bertsolaritzan, bertso desberdinak ari dira idazten, ez bakarrik amodiozkoak, baina beste gai batzuei buruz ere. Eta nolakoak dira? Orain, abote pronto, nolakoak dira? Gaiak izaten dira, adibidez, beldurrenak, tristura adierazten dutenak, eta bai badaudela batzuk amodiozkoak, baina gehienezkoak izaten dira, nola improvisatzen dira momentuan ez daukate gai konkretu bat, baina gaia ateratzen da ja bertsoa bukatzen denean. Eta zenbat irauten du gutxi gora bera? Ez dakit, ez da, zenbat pertsona parte hartzen duten arabera. Ze pertsona asko hartzen badute parte, denbora gehiago izango behartzu. Denbora gehiago beharko zuten, eta pertsona gutxi denbora gutxiago. Eta antolaketa nola improvisatzen dute? Gai bat behar dut, ez da? Ematen diote 4 hitz gai. Ematen dute 4 hitz gaiari buruz eta beraiek idazten dute bertsoak eta guzti hori.
Eta badakizu orain egiten batzuk, esaten dizuguk hitzak eta ea zuk egin alduzun. Ez, ni bertsolaritza asko ez dut ikasi, baina uste dut bertsolari bat izango bagenuke hemen oso askar idatziko zuela, ze beraiek lantzen dute asko bertsolaritza, baina daukat Maialen bertso batzuk idatzi eta zuei esateko. Bera konpetizioan, bera txapelketan irabazi zuenean, bertso hauek atentzio asko eraman zuten. Zirela, laguna altza adi, bultza hainbat borroka, ez gara hemen jaio isilik egoteko eta. Oso onak dira. Niri gustatu zaizkit. Bai, osea, ni ja espero dut 2026ko txapelketa hastea, ze oso posik nago, ze bertso oso onak ateratzen dira txapelketa haietatik. Bai, ikusten da, orain irakurri duzun bertsoak oso onak dira, ez dut imaginatzen nola izango diren urte honetakoak. Eta sarrera behar da erosteko. Uste dut baietz, bertsolariren bat hasten, lehenengo presentadoreak esaten du hori hasiko dela txapelketa eta gero ateratzen da bertsolariren bat sarrera hasteko. Uste dut bertsolari guztiek hitz egiten dutela gai berdinari buruz, baina joaten dira txandaka. Eta horrela bertso oso handi bat jazen dute. Baina zenbat hiru kostatzen du hor jatea? Bai. Ez dakit, ez nago hain sartuta gaian, baina uste dut, ez dakit, eske... Igual doainik da edo. Bai, uste dut baietz, ze, izango zen artistek joatean eta bere bertso politak esatea. Uste dut ez dela doainik sartzea ikustera, ordaindu behar duzula, ze azken finean irabazten baduzu sariren bat eramango beharko zenuke. Bai, begiratu behar dugu prezioak, jateko. Bai, egun batean geratzen gara eta joaten gara 3. Bai, ideia ona. Bai. Eta libururen bat daukazu irakurtzeko urrengotan? Orain, adibidez, klasean irakurtzen ari gara Don Quixote. Eta interesgarria iruditzen zait. Nola, pertsonai bat, pizka bat, desberdina dela, bera kabailo bat izan nahi da eta horregatik gustatzen zait gaia liburuzkoa. Entzuna dut beste ikuspuntu bat duela Quijotek, ze denagoak esaten dute ez dagoela ondo burutik, baina berak beste ikuspuntu bat duela bizitzako. Bai, horregatik egiten ditu gauza asko, adibidez, abentura bat abentura pilatzera joaten da bere zaliarekin eta abertze tokatzen den. Ni dakidanez Don Quixote izan zen liburu, lehenengo liburuak jartzen zela ikuspuntu ezberdinak, ikusten dugula pertsonai desberdinen ikuspuntuetatik. Hori deitzen zen polifonia ez banago gaizki. Bai, soinu eta ahots asko, polifonia. Bai, eta ni dakidanez Don Quixoten daudela bertso asko, zebera nola tontoa zenez, esaten zuen bertso asko irakurri zuen liburuetatik esaten zuen bertso asko. Bai. Entzuna dut niek ere, oso zela adibidez ez zegoela lurrean, txanda, makil batekin minain zutelako berari eta mutiko bat etorri zen, eta laguntza eskatu ordez, hasi zen bertsoak esaten, liburu bateko bertso batzuk, eta mutikoak ezazuen baina zu. Ez daude ondo. Eta niri interesgarria iruditzen zait, berak esan zuen, gero
laguntza eskatu zion pertsonari, esan zion, bera ez zera Don Quijote, eta bera esan zuen, jo sé quién soy, hori interesgarria iruditzen zait. Denok guk garena dakigolako, eta bera Don Quijote dela daki, eta horregatik ondo iruditzen zait berak esan dakoa. Bai, ze bera esaten du ere, ez dugula itzoin behar pertsona bat etortzea eta guri esatea ze garen edo zer egin behar dugun gure bizitzan. Azken finean da gure bizitza, eta gu kontrolatu behar dugu gure bizitza. Horregatik esaten du badakiela zer den eta zer izan nahi duen. Bai, hori da, berak badakiz nor den, eta dago hor esaten nik badak nor naizen, ez dut behar jendea gogoraraztea nor naizen. Nik badakit eta nik badakidanez, ez zait inporta besteek ez den dutena. Hori errealitatean aplikatu alda eta oso ona dirudi. Bai, ze ikaskuntza bat dela, azken finean Don Quijote liburua ez da liburu bakarrik fantasiarena edo abenturarena, baina da liburu bat irakusten duena, gu ikusten duguna ez da beti errealitatea, eta izan behar gara atseginak beste ikuspuntuak entzuteakoan, ze beti ez dakigu dena, eta gure ikuspuntua izan alda txarto dagoena eta besteena ondo dagoena, eta ez garela sartu behar besteen bizitzan. Azken finean, gu geure bizitza kontrolatu behar dugu, ez besteena. Bai, oia da nola esan aldut hau. Da, oso ondo esan duzu, daukozela zuk ikusi bartuzula zure ikuspuntua ez dela bakarra. Zuk pertsona bakoitzak dauka beraien ikuspuntua, eta normalki pentsatzen dugu bakarra dela. Ez dakite ulertzen duzutela. Pentsatzen dugu gurea bakarra dela, eta gurea ondo dagoela, eta gurea oberena dela. Baina ez da horrela. Jarri bagara besteen azalean, ikusteko beraien ikuspuntua ere eta ulertzeko zergatik esaten duten gauzak, eta nola esaten dute bere ikuspuntua ulertzeko. Bai, gaur egun oso zaila da aurkitza pertsona bat besteen ikuspuntua entzuten duena. Ze gaur egun esaten badiozu norbaiteri zure ikuspuntua entzuteko, pikatzen dira eta zaretzen dira zurekin, eta uzten dute hitz egiteari, baina oso normalizatuta dago jendea ez entzutea besteari eta ez kezkatzea besteen sentimenduetaz. Bai, hori egin digu gizarteak. Gizarteak esaten digu nola izan behar garen, eta guk Quijote bezala izan behar gara, eta nor garen jakin behar dugu, eta besteek guk nor garen ere entzutea eta ikustea ere ondo legoke. Bai, hausartak izan behar gara gure burua esateko zer garen, ze munduaren aurrean irakutsi behar dugu gu garela, gu nahi duguna izatea, ez beraiek nahi dutena izatea. Bai, bizitza bat da, ez du behar bestei kasu egitea, guk ez garen gauza bat esaten dutela gu garena. Ezan behar gara gu izan behar gara. Ze bizitza bakarra da eta aprobetxatu behar da. Ezan bazara nola esaten dut. Zu nahi duzu naiz. Bai, izan bazara zuk bezala zaren bezala. Bai, ze ja denbora joaten ari zaigu eskuetatik. Nigo goratzen naiz ja 2 egun atzera bani 7 urte neukara, eta azten ari gara oso askar, eta beti pentsatzen ari gara besteen gauzetaz ezingo dugu denbora izan gure gauzak egitea. Egin behar dugu nahi duguna momentuan, ze azken finean momentua askar badoa, eta ez dakigu noiz gure bizitza akabatuko den edo. Bai.
Arrazoia duzu. Guztiz ados nago. Bueno, oso podcast interesgarria izan zen, baina zoritxarrez ja bukatu behar dugu. Bai. Hoi, ze pena. Bai, Eskerrik asko etortzeagatik, Idoira. Eskerrik asko zuri nire gonbidatzeagatik. zerregatik eta eskerik asko tema interesante hauek ateratzeagatik. Bai. Hau izan da dena, eskerrik asko entzuteagatik podcasta. Oso pozik gaude, eta hurrengora arte. Eta espero dugu 2026ko bertsolaritza saioan aurkitza guztiei. Agur. Agur! Agur.